Bueno, arratsaldeon. Kaixo arratsaldeon, ongi etorri San Telmo museora. Hasiko gera ja, eskerrik asko museora gerturatzeagatik eta baita ere ongi etorri online hitzaldi hau jarraituko dutenei. Gaur gurekin Amets Arzallus daukagu eta berak gaur eskainiko digun hitzaldiaren izenburua Minan idatzi gabeko gogoetak. Hitzaldi honek zerikusia dauka berak 2009an argitaratu zuen Minan liburuarekin. Liburu horretan Ibrahima Balde ginear gaztearen migrazio kronika jasotzen du. Hitzaldi hau Indesirables erakusketarekin lotuta dago, museoan daukagu ikusgai, igandera arte, ez dakit aukera izan duzuten erakusketa ezagutzeko, baina, jakin dezazuen igandera arte duzutela aukera bakarrikan. Piedad Solansek komisaretu duen erakusketa honek, arte irakusketa izan da, hainbat gai jorratzen ditu, gerrak, bombardaketak, erbestea, deportatuen garraioa, konzentrazio guneak, eta Ametsek ere gai horretako batian ere bai arituko da gaur, ez? Bera aurkeztuko dut labur-labur, nik uste dut nahiko ezaguna dela, kazetaria eta bertsolaria, formazioz kazetaria, binon txikitatikan bertsolaria, eta, zerbait esateagatik, Irungo Harrera Sareko bolondresa da, eta sare honek Europako beste aldera joateko asmoz duten pertsona migrantei aholkularitza eta laguntza eskaintzen die. Ez banaiz gaizkiari. Besterik gabe, dena zuretzako, bale? Venga, erarte. Ia, atxaldeon. Beti jakin minez o kezkaz egoten naiz pixkat nire aurkezpena edo entzuten ia ze esango duten edo zer itirako dioten edo kazetariarena edo bersolariarena edo idazle edo inun Wikipedian beste gauz batzuk azaltzen dira arraro egiten zaizkianak eta orduan beti egoten naiz horako kezka komiko batez entzuten eta bai esan ezake dudari gabe kazetaritzaren bideak behar bada ekarri nahuela onaino, baina ni Irungo Harrera Sarera hurbildu nintzenean lehenengo aldiz baziren urteak, esango nuke, ja kazetaritza pixka baztertuxea nuela edo enkarguzko zerbait ez baldin bazen ezenen bilela. Ezenen bilela hortan eta gehiago bapateko berso gintzan eta horren inguruko lantxoetan nen bilela. Eta egia esan, historia sortzen da asko uste gabe, ezenen bilen hortan eta ezenen bilen hortarako asmoan, eta ni azkenean ez da azaldu hemen, baina ez da gauza berria gutxura bera jakingo duzute nuntzu sortu nintzen eta nola markatzen duen horrek bizitza ezen muga ertzekoa naiz, endaiarra naiz. Eta muga ertzean ibili izan naiz batetik bestera bizitzak ala eraginda eta batez ere baita bersolanak eraginda. Azkenean Euskal Herrian alde batean edo bestean nahiko naturalki moitzen gara eta gure harreman sarea bietakoa eta Euskal Herrian ertz askotakoa da, baina esango nuke umetatik endaiatik Irunera igarotzea edo Irundik endaiara itzultzean ere kasuan. Aurra nintzenean oroitzen dut, kontrola 24 ordutan zegoen garaiura, baina aspaldiko urtetan ez da izan guretzat egia esan. Egun konkretu batzuetan kenduta peripezia handia, eta muga bat zeharkatzen genuenaren oharmen handiri gabe ibili izan gara batetik bestera. Bai aurra nintzenean, Euskaldun baten begietatik mugari begiratzea zer zen ikasi nuen, bakoitzaren familiko historiak ere badu lotura muga horrekin, baina ahaztuan eukan pixkat, esango nuke 10 urte euskanetik muga horren alde batetik bestera ibili izan gara askotan ohartu gabe eta askotan esan dezadan paperik gabe. Ez paperik ez dugulako, baizik eta paperik soinean ez generamalako. Baina bai 2018tik pixkat
aur nintzeneko begiaiek gogoan hartuta, ohartu nintzen beste begi batzuetatik ere begira ziezaiokela norbaitek edo personak muga horri edo begiratu behar ziola ala beharrez, eta beste kontinente batetik baldin bazatoz, konkretuki Afrikatik baldin bazatoz, hainbat herrialde eta muga eta igaro eta gero, muga bat bera ez errexea, batzuk zailagoak. Euskal Herria zeharkatzea ere ez dela guretzat bezain errexea, edo ez dela lehen esan dudan bezala, peripezia hundirik gabeko igarotze bat. 2018tik bereziki esango nuke ohartzen hasten gara, seguraski betitik egon izan den haize hori beste gorputz bat hartzen hasten delako. Esan dut betitik nik entzun izan ditudalako aspalditik historiak ez, bai muga ertz batetik bestera igarotzeko kontrabando historiak, lanera iparraldera eta iparraldetik Frantziara zijoan jendearen historiak, batez ere portugesena garai batean, baina entzutez eta holako leienda baten distantziatik kasik. Baita ere bidasoako tragediak, baina baita ere, esango nizueke, horiek ere kasik leienda baten distantziatik. Eta ez hainbeste begi aurrean eta norberak sentitu, ikusi eta bizi izan da gutxi ora bera. Eta 2018tik migrazioaren haize hori betitik ibiliko zena, gutxi gehiago, baina nahiko modu oharkabean ez baldin bazen adineko entzundako historietan zegoen zerbait, hasten gara ohartzen eta ikusten egunero xamar, fenomeno politiko hori gertatzen dena justu gu sortu ginen herrian, kasualidadez, eta gu sortu ginen herri horrek, eta erreka horrek nola zatitzen duen gure herria, baina batez ere nola zatitzen duen beste batzuen pausoa, nola zailtzen duen, nola garestitzen duen, nola arriskuak eranzten dizkion lehendik nahiko arriskuz betea den bide bati. Eta 2018tik inguru hortan hasten da antolatzen, ipatu duzuna ez, sarreratxo hortan Irungo Harrera Sarea, 2018ko udaberrian hasi zen antolatzen. Beste inork eta bereziki esango nuke inguru hurbileko instituzioek, ez bestelako eragilek erantzunik ematen ez zioten egoera bati, nola baiteko erantzun humano, oinarrizko bat eman nahian. 2018ko udaberrian hasten da antolatzen, apiril, maiatz aldera. Egunero iristen delako jendea errekaz alde batera eta errekaz beste aldera begira jartzen delako. Nola igaro behar duen, badakielako hor muga bat dagoela, eta bere bideak erakutsi diolako muga bakoitza zeharkatzea, nahiko komplikatua, gogorra, garestia eta arriskutsua dela. Ez dirudia inbeste ez. Irundik Hendaierako bideak guretzat eta gure pausoentzat, oinez edo Donostin tren bat hartuta Hendairaino joan zintezke 2 euro ezakit den prezioa gaur egun, garraio publikoan joan zintezke, Hondarribitik Hendaiara, bereziki uda garaian turistaz beteta ordu erdiro txalupa bat igarotzen da, ez dut uste 10 minutu pasatzen dituenik ere, baina beste kontinente batetik baldin bazatoz eta traza hori baldin baduzu, argi dago 2018tik aurrera bereziki izango nuke asko zaildu dela Euskal Herria zeharkatzea. Araberako notiziak entzun izan dira, zoritxarrez, polizia frantsesak hor muga gogortu zuen, bestelako arrazoi batzuk aipatuz edo aitzakitzat hartuz, baina bereziki migranten bidea trabatzeko, zailtzeko, eta esango nuke lehenaz gain filtratzeko, ez. Lehendik nahiko filtro pasatzen baldin badu bai geografiak, bai geopolitikak, bai muga bakoitzaren inguruko kontrolak, beste filtro bat gehiago Irundik Hendaiera igarotzeko, edo beratik Sarara igarotzeko, edo gure herriko muga lerroan. Ni nere lanaren bideetan batetik bestera ibiliz, gertatu zitzaidan ikustea, gogoratzen naiz bereziki gau batez, eta uste dut berso afari batetik bueltan entorrela, peajea pasatzen duzu Oiartzun edo Irungo peajea, eta gero Behobiara iritsi aurretik, goizeko ordu biak izango ziren edo eta gau euritsu batzen.
eta nahiko negu giroko gau bat, eta dozena bat, 15 bat persona autopista ertzeko karril estu hortan oinez, gure autoaren ertzetik, baina baita ere kamioien ertzetik, eta gainera nire ustez kontra norabidean, alegia, Behobi aldetik Donostierako bidean oinez, pentsatzen duzu desorientatuta, galduta eta arriskuak hartuz. Eta eszena hori ikusten duzu kotxean zatozela eta autobistako abailean pasatzen zara eta gero gelditzen zaizu itzulika, ez? Eta hori izan zen niretzat behar bada gehien markatu ninduena traza hartu niolako hemen migrante batzuk doaz gaueko bistak ematen dizun zehaztasunez banaiko gazteak, motxila txiki batekin, eta gau euritsu batean gure autopistan kamioien ertzetik oinez eta gainera Donostireko norabidean zijoazen arrisku hortan. Hori behin, baina muga ertzean bizi denak edo pasabaldin bazarete seguru ikusi duzutela azken 4 urteotan. Norbait beste aldera begira edo Afrikatik datorrela dirudien bat. Irundik Endairako norabide hartu nahian edo mugan geldituta edo Endaian polizia frantsesak harrapatuta. Kasik eguneroko kontu bat da, batzutan asteroko kontu bat, zenbat aldiz pasatzen zaren, hainbestetan ikusten duzu. Orduan momentu batetik aurrera zure buruak edo esaten du ez, onaino bai ikusi dut, banekien ordurako medioetatik jasota Irungo Harrera sare deituriko bat antolatzen hasia zegoela, martxan zegoela, nolabaiteko erantzuna, zerbitzua, aholkularitza, laguntza, ematen alegintzen ari zela migrantei beren bidean zer eta Euskal Herria zeharkatzeko alik eta modurik esan dezagun seguruenean, ezagit segururik baden, baina arrisku gutxien hartuz eta arrisku gutxien hartzeaz gain alik eta diru gutxien gastatuz trafikante baten beharrik izan gabe. Gisa hortako muga kontrolak dauden lekuan automatikoki negozio bat sortzen delako eta hori da pasatzaileen negozioa. Irungo Harrera sarea ordurako antolatzen hasia zegoen, nik ikusia nuen medioetatik, eta ni hola hurbildu nintzen, egun batean deitu nuen, jakin gabe egia esan zertarako, ea etxean neuzkan jantzi batzuk eraman behar nituen, laguntzari behartzen, frantsez jakinda behar bada gauza batzuetan zerbitzu egin zenezaken, edo jakin gabe eta hola hurbildu nintzen egun batean bilera batera, garai hartan Irunen gaztetxean, Lakasita gaztetxean konzentratua zegoen pixkat Irungo Harrera sarea. Ordutik ona Irungo plazara eta bisibilizazioa legin batekin plaza erdian kokatua dago, aldaketa batzuk izan dira. Baina, Irungo Harrera sarea antolatua zegoen talde desberdinetan, bat iristen den jendeari goizero harrera bat egin nahian, esplikatu nahian nun dauden, mapa batean beren burua kokatzen, zergaitik bestela ez baldin badakizu nun zauden esan dizuedana posible delako abiatzea Behobiatik Donostia alderantz oinez, kontra norabidean eta arrisku batzuk hartuz. Orduan kokatu, esplikatu, gutako edozeinek galdetuko balio Irunen dabilen bati nola igaro nintek edo nundagoen daia, erantzuten zaion naturaltasun berdinez esplikatu. Begira, muga lekuak hor daude, baina muga oinez zeharkatzeaz gain garraio publikoz, autobusez, trenez, badira hainbat modu zeharkatzeko merkeak direnak, eta albaldin bada jo hoietatik, eta gainera esplikatu eta lagundu hortan. Bat, harrera, informazioa, orientazio pixka batez, minimoa. Bi noski, orotariko beharrak izaten dira, eta jantzi, aldagela zerbitzu bat bada, iristen den migranteari batez ere orain sasoiotan, behar duen janzkera modua emateko, bat hotzetik babesteko, euritik babesteko, baina baita ere bakoitza bere gizara jantzita joan dadin. Bestela, esperientziak nahiko erakutsi digu, iristen den migrantea gutxi gorabehera uniformatuta iristen dela, eta uniforme hori da migrantea Europara edo Andaluziatik edo Kanarietatik edo iristen denean gurutze gorriak ematen dio alako, jantzi bat, hasi oinetakoetatik eta berokira arte, eta urrundik antzematen diozun orden migrantea eta norrez, eta orduan janzkerak berak salatzen du.
Eta orduan, eguraldi hartarako egoki janzteaz gain batez ere da bakoitza bere gizan jantzia joan dadin. Eta ez norbere burua salatu zitsura utzetik. Baita ere talde bat bada erietxera laguntzen diena, erietxera lagundu beharren iristen dira batzuk, eta beharrak orotarikoak dira. Baina batez ere, olako taldetxo desberdinetan antolatua zegoen garai hartan, eta oraindik segitzen du ahalduen neurrian, batez ere harrera lanean gurutze gorrira lagundu, Zirunen gurutze gorriak dispositibo berezi bat du, hortarako ere presioa egin behar izan da, dispositibo hori handitu dadin leku konkretuki berezi batean dagoelako Irun, eta orduan gaur egun gurutze gorriak badu dispositibo bat, eta araño pausoak markatuta, eta Irungo harrera sareak orotariko zerbitzu, laguntza, orientazio, empatizazio lanak egiten ditu, beste hainbeste gauzaren artean. Ni hola hurbildu nintzen, udara zen, hasi berria zen, edo bizpairu hilabete zeramatzan gutxora bera Irungo harrera sareak, eta zetozen migranteak bideratzeaz gain, olazpai laguntzeaz gain, baita ere, edo zeinek gutako nornaik duen bezala, libre zirkulatzeko eskubidea beharko luken bezala, espligatzen zaio edo zeini baduela baita ere dagoen lekuan gelditzeko eskubidea edo asiloa eskatzeko eskubidea. Ez behar berezi batek, ala beharrak baldin bazakartz edo baldin bazaramatza zure herri ezten leku batera, eskatu zenezake babesa, asiloa bertan gelditzeko, bertan bizitzen hasteko. Eta hori, paper batzu bete eta komisaldegitik hasten da, eta gero prozedura luze bat da. Baina batez ere horrek ekartzen du momentu batean, zu komisaldegian zeure historia poliziari esplikatu behar diozula, zeure motiboak zein diren, babes edo asilo hori eskatzeko, eta pixkat zeure korapiloak trantziakan askatu behar dituzu. Ez da ariketa erresa. Edo zeinentzat, are gutxiago migrante batentzat, bideak gola korapilatuta histori bat barruan dakarren batentzat. Orduan, datu kopuru minimo batzuk emateko, bada 4 urte pasa, urten 5 martxan hasi zela sare hori, 25.000 persona baino gehiago kontaktatu, lagundu, ezagutu, orientatu ditu. 25.000 persona baino gehiago egunez egunero iritsi direnak, tartean pandemia eta pandemiak eragin zuen blokeoa eta kopuru txikiak, hori kontutan hartuta hala ere 4 urte pasan 25.000 lagun baino gehiago, eta asiloa eskatu eta gelditzen saiatu direnak, ez dira 30 iristen uste dut. Ez dira 30 iristen, baina kasualidadea, horietako bat izan zen Ibrahima Balde, Ginearra, eta nik han ezagutu nuen Irunen. Eta handik hasten da, bizkat bion arteko historia, bion arteko ezagutza, eta ezagutza gero forma ustegabeko bat hartu du, eta horrek nakarni ona ere, eta histori hori ezin nuen abiatu, bizkat esplikatu gabe, Hendaia eta Irun arteko egora zein den, 4 urtetako ibilbidea zein izan den, eta gaur egun ere, egunero iristen eta abiatzen da jendea. Azken hilabetetan uste dut gutxi ora bera 300 bat persona hilabetero. Eta gehienak baldin badatoz ere beren migrazio bidean esan dezagun hegoaldetik iparralderuntz, baita ere gero eta gehiago dira iparraldetik hegoaldera ez datozenak, baina itzularazten dituztenak, dauden lekuetan nolabait hartu eta dublinatuak esaten zaien horiek, alegia migrante batek asiloa bakarrik eskalezake Europara sartzen den ate hortan, edo Europan lehenengo hanka zel lekutan jartzen duen, demagun Andaluzian edo Kanarietan, bakarrik Espainian eskadezake asiloa, ez Alemanian, Belgikan, Erresuma Batuan, eta atzematen baldin badute gero Alemanian, badute arrazoi bat esan dezagun itzultzeko Espainialdera han eskadezakelako bakarrik asiloa. Gero eta gehiago iristen dira baita ere hola, atzera bueltan datozenak, berriz abiatzen direnak, eta agian gero berriz atzera bueltan etorriko direnak, eta gero berriz abiatzeko. Hau da gutxora bera labur eta
eta simple xamar esan da, egoera, eta nik ezagutu aurkitu nuen egoera, eta nik Ibrahimarekin topo egin nuen lekua eta kontestua. Gure ezagutza Irungo Renfe geltokian izan zen, Irungo tren geltokian ez trenez iritsi zelako edo migrante gehienak trenez iristen direlako, baizik eta autobusak Irungo tren geltokian gelditzen direlako, als autobusak Madriletik, Barcelonatik, beste lekuetatik datozenak, eta gehienak hala iristen dira, edo Bilbotik datorren autobusa. Eta goratzen naiz goiz batean, gaur egunero oraindik gauero itzulitxo bat egiten delako, Irungo tren geltokian autobusez iritsita edo bestela norbait badagoen laguntza beharko lukena. Garai hartan goizetan egiten zen eta 2018ko urria zen, urri bukaera, ezakitzen nik uste dut aste arte bat zela, baina Ibrahimari galdetu izan dio eta esaten du nik uste dut ostegun bat zela. Eta konturatu naiz urteotako harremanean eta bereziki harreman horrek eragin digun lan hontan, bere memoria nahiko zorrotza dela eta nerea baino zehatzagoa normalean. Orduan, kasu ingo diot. Behintzat, astegun bat zen, goizeko 9:00, eta bazeuden dozena bat, 15 bat persona, bizpahiru banku batean, beste bat bakarrik, joan etorrian zebilen jendearen artean, eta egunero tren geltoki batean ibiltzen den martxaren erdian pixkat geldirik zeuden dozena bat, 15 bat persona traza hartzen diezunak, iritsi berriak izan litezkela. Ez da erresa lehenengo harremana egiten, taktu pixka bat behar da, eta migrante batek zerbait behar baldin badu da mesfiantza datorren edozein personarekiko, ez, bere burua babesteko. Saiatzen zara hor lehenengo hitza, bigarrena eta nolabaiteko konversazio bat hasten, eta esplikatzen begira hemen bada voluntario talde bat. Iritsi berria bazara eta laguntza behar bazenu edo laguntza emateko prest dagoen talde bat, nahi baldin baduzu bilkuratxo batera hurbildu. Gaur egunero egiten da goizero Irungo udaletxearen aurreko plazan. Garai hartan ere bai, 2018ko urri bukaera zen. Eta hola hurbildu nintzen Ibrahimaren gana, jakin gabe zein zen bere izena. Goratzen naiz beroki urdin bat zuen hola eta larruzko sandalia batzuk. Eta holako zaku txiki bat izterren artean, eta beste persona baten ondoan zegoen, eta dozena bat, 15 bat ziren, baina urrena haren gana hurbildu nintzen. Gero bat zeuden, emakume bat aur batekin, beste bizpahiru lagun ezakit, erresena zaizunaren gana hurbiltzen zara jakin gabe zer sortzen duen erresenaren logika hori, bai Ibrahimaren gana. Joan nintzen, eta esan zidan gauza kurioso bat, eta izan zen behira, ni hemen nago, eta bai migrantea naiz, baina ez naiz gaur iritsi, ez nintzen atzo gauean iritsi, duela 2 egun iritsi nintzen, eta ona etorri naiz Irungo tren geltokira telefono mugikorra kargatzera, bai Irungo Harrera Sarean zure kide batek duela 2 egun eman zidan telefono mugikorra, baita ere telefono mugikorrak eskaintzen zaizkielako, jendeak bazterrera utziak askotan, inork komunikatu beharra baldin badu bidean gisa hortan dabilenak duelako. Eta orduan telefono mugikor bat eskaini zitzaion hartu zuen, eta esan zian etorri naiz telefono mugikorra kargatzera, eta hemen wifia dago gainera. Eta orduan badakit zuen taldea zer den, gutxi horako martxa, duela 2 egun ezagutu nuen jende bat, eta esan zian behira nahi baldin baduzu nik lagunduko dizut hurbiltzen gainerako jende honen gana erresagoa delako zu baino ni bezalako bat. Hurbilda din eta lehenengo hitza hartzea, bai izotz hori hausteko eta konfiantza batetik abiatzeko. Simple esan da, guk oso ondo ulertzen dugu Euskaldunok hori, adibidez hitz egin dezakelako ez frantsesez, baizik eta agian Gineatik datorren persona batekin haren hizkuntzan. Zuzenean eta horrek guztiz aldatzen du konfiantzaren mekanismoa edo mesfiantzarena. Bani hurbildu nintzen berari nolabaiteko laguntza eskaintzera, eta berak lagundu zidan, lehenengo momentutik, eta goiz hartako itzulia biek batera egin genuen.
goizartako itzuli esaten dudanean, da hasten da Irungo tren geltokitik, eta garai hartan egiten zen, gero bi muga ertzak pixkat begiratu, bai Santiagokoa, bai Behobiakoa, esan dizuedan bezala migranteak iristen direlako hegoaldetik, Espainialdetik, edo Euskal Herrira sartu eta Bilbotik, edo dena delako bidetik Iruna, edo iristen direlako polizia frantsesak hartu eta bueltan dakartzanak bide bazterrean utziak, esanez, zu hemen egon zindezke, baina zu ezin duzu bestaldera pasa. Bai Ibrahimari gertatu zitzaion, azeren eta nik ezagutu baino 2 egun lehenago, Ibrahima beste 3-4 lagunekin pasazen Hendai aldera, gauean bere baitarik, eta Hendaiako geltokian polizia frantsesak atzeman zituen 4 horietatik edo 5 horietatik 2, bat Ibrahima, eta esan zidan, utzi ninduten hemen, bide bazterrean, eta esan zidaten zu hemen bai, baina ez pasa bestaldera. Eta Ibrahimak daukan estilo hortan, eta ezagit inozentzia esan, edo inteligentzia eta naturaltasun hortan esan zian behira hartu ninduten, eta 2 orduan edo egon ginen, eta hemen utzi ninduten, eta ez ginduzten jo, eta poliziak bere lan hain zuen, eta alaxea onartu nuen. Eta orduan, 2 muga ertzak begiratzen dira, Ibrahima bezala, polizia frantsesako ohikoa delako, jendea muga ertzean ustea, eta gelditzea berriz desorientatuta esan dezagun, edo beste aldera begira nola zeharkatu behar duen jakin gabe. Orduan berak lagundu zidan, kotxean gindoa zen, eta gogoratzen naiz kotxeko lehenengo elkarrizketa, azkenean, ezagutzen ez duzun persona batekin hasten zara nun baitetik, ez ari bat tiraka, eta nungoa zara, eta Ginea esan zian, Ginea Konakri, Ginea Konakri esan zian. Eta orduan zerbait galdetu bertuzu, eta esan zu, eta baduzu familiarik, edo anai arrebarik, eta orduan olago egin zuen isilune moduko bat, eta esan zidan, askotan esaten duen esaldi bat, eta esan zidan, mon frère, esan zidan, la vie c'est pas facile à dire. La vie c'est pas facile à dire. Nahiko zaila egiten zaidana itzultzeko euskerara. Hain dago simple eta modu berezian, bere hizkuntza hautsi hortan, baina egoki esana, bizitza ez da erresa esaten, edo bizitza ez da erresa kontatzen, edo agian esan nahi du baita ere bizitza bera ez da erresa bizitzen, edo pixkat dena batera, baina frantsez, la vie c'est pas facile à dire. Orduan konturatu nintzen, zeukala mutilark, olago korapilo bat, ezenekien zeharik korapilatua, baina bazegola ez tarri hartan korapilo bat. Seguraski migrante gehienek ezpada denek dakarten bezala. Bakoitzak bere gisako korapiloa edo korapiloak bat baino gehiago. Nik galdetu nionean ia nahi arrebarik bazuen esan zidan hori. La vie c'est pas facile à dire. Eta hor beste zerbait airean gelditu zen, eta kasi gelditzen zara erditraban zure galderarekin, edo jakin gabe zaila da hankasartu gabe hitz-egitea, eta konversazio arrunt bat eramatea hain bizimodu, bide eta arrasto zailetik datorren persona batekin. Eta hitz-egin nahi baduzu ezakizu askotan nondik nora jo, eta galderarik arruntenaren atzean egon liteke olako amildegitxo bat, eta nahi gabe eramaten duzu horruntzez. Gero kasualitatea izan zen, baina egun hartan zeuden justo Berriako 2 kazetari Irunen Harrera Sareari buruz erreportaia egiten, eta orduan nahi zituzten, normala den bezala elkarrizketatxo batzuk egin, bai Harrera Sareko kidekin, baita ere migrante batzuekin. Eta Ibrahima zen egun haietan plazan zegoenetako bat, eta galdetu zioten, eta gainera kazetariak bat gutxi gehiago moldatzen zen, baina ez hola modu jorian hitz egiteko gizan, eta frantsesez egin behar zen, eta orduan galdetu zidaten ea itzulpen lan egin nezaken. Eta Ibrahima prestatu zen elkarrizketa egiteko, eta nik egin nuen itzultzaile bezala, elkarre ezagutu eta handik 3 ordura. Eta orduan egin zioten elkarrizketa bat, galdera nahiko arruntak, eta esan dezagun prekauzio guztierekin eginak eginez, baina izan ziren erantzunak oso zailak eta oso
hitz egiteko modua oso simple eta argia, eta batzutan berezia, baina bere reakzio emotiboa zen gogorra eta orduan momentu zailak pasa genituen, eta kasualiadea izan zen, baina ni nintzen, naizta 3 orduko bidea izan gure harremanak, momentu hartan beregandik hurbilen zegoen persona, eta orduan momentu zaila hartan gure harremana modu intenso batean gertatu zen. Eta hori izan zen gure abia puntua, kasualidadea gurutzatuta, eta gero gainera nola gelditzea erabaki zuen eta asiloa eskatzea, 25.000 personatik 30 baino gutxiago egin dutena. Egun batean komisaldegira joan eta bere bizitza kontatu beharko zuen. Hain zuzen ere, la vie c'est pas facile à dire, polizia baten aurrian, eta esplikatu zertan zetzan, bere hemen gelditu nahi izan eta babes hori edukitzeko galde edo eskubide edo baimena. Orduan nola komplikatua zen noski ariketa hori eta ahoz, eta gainera hemen konkretuki Donostian Polizia Nazionalaren komisaldegian egiten da, Irundik eskatzen den kasuan, eta Ibrahimari hor jarri zioten zita, handik hilabete batzutara, hor kontatu behar zuen bere bizitzako bidea eta bere herritik zerraitik abiatu zen eta hori guztia. Eta orduan ariketa hori zaila eta komplikatua denez, eskaini genien elkarrizketa txiki bat egitea, edo elkarrizketatxo bat beren bizitza, beren bidea kontatu behar zuten hori dosier labur batean jaso, eta komisaldegira joan behar zuen, eta joan behar zuten egunean asiloa eskatu zutenek, eskaini genien dosier txiki bat egitea, dosier hori eraman zezaten. Entregatzeko, baina batez ere ahoz kontatzerakoan makulu bat edukitzeko, idatzizkoa, euskarri bat edukitzeko. Beste hainbat egin genien, ez askori, zeren eta gutxik eskatu dute, eta eskatu duten gutxi horien artean denek ere ez dute izan indarra edo konfiantza kontatzeko beste norbaiti. Neri edo beste norbaiti eta grabatzeko eta jasotzeko paperean gutxi batzuei egin zaie, baina Ibrahimari egin nion konkretukinik. Eta hola hasi nintzen egun batean bere haurtzaroari buruz galdezka, bere arrazoiei buruz, eta bere korapiloiei tiraka pixka batez. Hasten zara egun batean, eta normalean pentsatzen duzu elkarrizketa batekin egingo duzula, elkarrizketa horrek gero puska batzuk baditu eta beste puska asko falta ditu, eta orduan berriz gelditzen zara beste egun baterako, eta hola hasten da kate bat luzatzen. Kate bat luzatzen, lan bat luzatzen, eta harreman bat baita ere estutzen. Eta lehen elkarrizketa hartatik segika beste hainbat eta hainbat izan ziren, elkarrizketak, gehi elkarrekin pasatako orduak, elkarrekin hartutako traguak, eta nik edo guk esaten duguna harreman bat estutzen da, edo Ibrahimak esaten duen bezala sortzen da bi personen artean mugimendu bat. Mugimendu bat nahiko modu bitxian eta berezian esango nuke azken finean harremana zer da ez baldin bada bi personaren artean dagoen ari bat askotan etengabe mugimenduan dagoena. Batzutan dago estuago, bestetan sareago, bestetan behar bada usteko zorian, baina harremana, ez dakit Ibrahimak hori esan zidanean kontziente zen metafora bat egiten zuela, baina irudimena edo bere hizkuntzaren esateko moduak hor zeuzkan, eta esan zidan bi personaren arteko mugimendu bat. Hola sortu zen guria, eta hola joan zen gure historia mugitzen baita ere asilo eskaera bat laguntzeko txostentxo bat izatetik, Donostiago komisaldegian polizia bati entregatu beharreko lantxo labur bat esan dezagun izatetik beste zerbait bihurtzera. Hasiera luze xamarrean jakin gabe zer. Ni lehen egun hartan, esan dizudan bezala gure kotxeko lehen elkarrizketa hartan zerbait sumatzen duzu, berrian egin zioten elkarrizketa hortan gehiago jakin nuen bere historiari buruz, ez asko artean baina gehiago. Bere hitz egiteko moduaz pixka konturatu nintzen, migrante askok dakartena, bakoitzak beria,
eta herrialde guztietatik, eta herrialde horietan dauden errealitate etniko eta hizkuntza guztietatik ez dakarte hitz egiteko modu bera, baina askok bai ahozkotasunerako olako, esango nuke ohitura bat behintzat, ohitura bat eta abiadura bat baita ere, eta gauzak esateko modu berezi bat, eta ze esanik ez frantsesez hitz eginez, musikalitate berezi bat. Geuk ere badugu gurea, nahiz eta norbera ezen konturatzen. Baina Afrikatik datorrenari guk hartzen diogu musikalitate berezi bat gauzak esateko moduan, ez? Eta ohartua nintzen hortaz, eta gero lehenengo elkarrizketa egin genuenean Irungo Mosku ondoan dagoen parke txiki batean, goiza zen eta olako banku, zurezko banku bat, non askotan egoten diren olako eskuizkribuak, bizkat, iruleiko eskukoak bezala, baina ez hain zarrak, eta batez ere, esango nuke, literatura adolescentea eta baita ederra, eta olako marrazkiak da bihotzak igual, eta olako banku batean hasi zen gure lehenengo elkarrizketa. Eta hasi, eta nahiko azkar esan zidan esaldi bat, eta esan zidan behira, ni Europan nago, baina nik ez nuen Europara etorri nahi. Eta ordurako migrante batzuk ezagutuan nituenez, Irungo Harrera Sarera joaten nintzen tartekako aldi horietan gurutzatuak, edo Harrera Sareko beste kide batzuk kontatuak, baina ez nuen ordura arte gaitasunik izan irudikatzeko Europara abiatu gabeko migrante bat Europara iritsia. Eta horrek erakutsi zidan azkenean, geuk ere geure aurre iritzi edo abia puntu horiek ditugula interpretatzeko egoerak, baina geure abia puntu ez aparte badagoela beste mundu bat asko zanitzagua, eta uste ez ditugun historiak, arrazoiak eta bideak daudela gure aurrean ikusten ditugun jende eta pauso horien atzean. Europara abiatu nahi ez zuen migrante bat Europara iritsia. Horrek utzi zidan olako galdera ikur bat, logika bat harrapatzen ez nuena. Eta batez ere estereotipo hautsi bat, eta lagundu zidan pixkat zabaltzen eta askotan zaku berean sartzen ditugun persona horien artean, behintzat beste aniztasun bat ikusten edo susmatzen, eta hola abiatu zen baitaren ere barruan nola baiteko intriga bat esan dezagun histori bat desberdina. Migrante bakoitzak dakar historia diferente bat, eta berea eta partikularra, eta bakoitzak esan izan dut askotan, baina dakar seguraski liburu bat baino gehiago, etortzen dira motxila txiki batekin, baina liburu bat baino gehiago, bere bizitzarena, bere bidearena, isilik daramana eta isilik gelditzen dena askotan, baina migrante denekin egongo litzateke modua ari tiratu ezkero, geuk irakurri edo jakin beharreko zerbait jasotzeko. Literatura izan edo beste estilo bat izan, migrante denek dakartea. Nik esaten dudana beren liburua, nahiz eta isilik pasatzen diren gure aurrean. Konkretuki liburu honek abiapuntu berezia izan zuen. Eta hor behar bada hasi zen liburu izan ziteken zerbait bihurtzen. Europara iritsitako persona bat Europara abiatu etzena. Historia bat berezia eta gero eta gehiago hartzen ari nintzen kontatzeko modu bat are bereziagua. Esan dizudan bezala harreman bat, mugimendu bat, edo la vie c'est pas facile à dire, bizitza ez da esaten erresa, edo bere umetako joko batzuk esplikatzen hasi zenean, goratzen naiz hola nik ulertu nuenaren arabera lurrean marrazki bat egin eta harri batzuk kokatu eta esango nukena tresen raia bezala ulertu litekena, esplikatu zidan zuk hiru harri horiek nola konbentzitu behar dituzun lerro berdinean eoteko. Eta esan nuen, konbentzimentuaren erabilera ze berezia eta nola harri bati, nola beste objektu bati, nola sensazio bati, kasik persona baten maila emateko gaitasun berezia. Irudimen bat berezia,
eta oso hizkuntza frantsesez elkarri, eta frantses esan dezan prekario xamar batean erraminta gutxirekin, baina egin zuzen behar bada erraminta gutxigatik, erraminta gutxi edukitzearen ondorioz, irudimen bat asko zabalagua, gutxi horiek kokatzeko ez dagokien lekutan, eta orduan ez dagokien lekuan beste inpakto bat egiten du. Harriak, zu joko hori irabazteko berrituzu harriak konbentzitu. Eta olako hainbat ateraldi ikusarazi zidana edo sentierazi zerbait bitxia, berezia, eta zeatik ez esan, iruditu zen ederra egi esan. Horrek guztien zaitu pixkat ezakit esan ez da lekuz kanpo, baina deseroso edo behintzat kezka puntu batekin, zeren eta historiak zenbat eta gehiago ezagututa sakonduala nola ez esan, espero ziteken bezala, baina behar bada espero nuena baino gehiago bazuen gordinetik eta gogorretik, baina histori hori kontatzeko moduak, bere gordinean, bere gogorrean, bazuen ederretik baita ere. Eta edertasun horre gaina unkitzen zaitu, eta orduan zure unkiduran zaude harrapatuta eta pixkat deseroso, zeren eta oinarria eta kontatzen ari zaizuna, gogorra da, zaila da, eta sufritua da. Eta aldiz, sufritua den hori ekartzeko modua, kasi unkidurara eramaten zaitun ari bat bezala da, eta orduan zaude nahiko nahasia esango nuke. Eta hori sentitu nun nire baitan, hori dena hain naiz esaten gure txosten hori fabrikatzeko, txosten horren irudimenean eta irudimenan ez ezik ekoizpenian ari ginean. Artean liburu forma, bestelako forma bat pentsatu behar bada irudikatzen hasi, baina buruan gorpuztu gabe zehonean. Denbora aurrera joan ala eta elkarrizketa gero eta gehiago, eta historia hori gero eta sakonago eta zehatzago ezagutu, bai pentsatu nun, pena azala historia hau txosten hori, behar bada normalean egiten genituen txostenak, baino zerbait luzeagua, gelditzia bakarrik komisaldegi batian, edo komisaldegiko norbaiten eskutan, edo ezakin noren eskutan, nik ezakin nun aztertzen dituzten zehazki, asilo eskaerak edo, polizia bat dan, edo administrazioko beste persona bat dan ezakit. Baina behar bada irakurtzeko gogoa handik gabe, edo irakurtzeko afizioa handirik gabeko persona baten eskutan, eta kausa humanoekiko sensibilidadia neurrian igual. Orduan, gure alegin guzti hori, portu hortan ondoratuko zen zerbait izan ez bukatzea, pena zala konturatzen nintzen. Eta seguraski gainera beste batzuen kasuak ezauturik, nun asiloa eskatu dutenak, eta asilo eskaera batek eskatzen dituen kriterio, froga, dokumentu denak zeuzkatenak, eta hala ere gaizki bukatu da eskaera hori. Ibrahimarena simple esan da hasieratik kriterioak betetzen ez zituena. Naizta gogorra dan esatia gisa hontako histori batek ez ditunik kriterioak betetzen persona bati babesa emateko, baina hala da. Zure herrialdean nola baiteko zure bizitza arriskuan daola, edo jazarpenak izan politikoa, erligiosua, edo gerra batetik zatozen, edo sexu esplotazioa, edo zure homoseksualidadeagatik, hainbat kriterio daude, Ibrahimaren kasua evidentea da. Eta niri kontatu zidana, eta berak kontatuko zuena komisaldegian, etzan kriterio horietan sartzen. Kriterio horietan sartzen zianak eta frogak zezkatenak gaizki bukatu baldin bazian, etzan irudimena handia behar, Ibrahimaren eskaera, etzala ondo bukatuko. Pentsatzeko orduan, kontzientzi horrekin ere hasi nintzen pentsatzen, hemendik jasoko ez duen babesa, naizta guk harriak bezala, poliziak komentzitzeko alegin guztiain, kausa humanoekiko sensibilidadia igual irudimen utzezkoa izan liteke, eta orduan bestelako babes bat sortzeko beste zerbait egin beharko genuke. Eta orduan hasi nintzen pentsatzen, igual hau Donostiko komisaldegi hortan Urumea bazterrean daun komisaldegi hortan bukatuko duen plan bat izan berren, igual beste esku batzutan, beste begi batzutan.
bukatuko duen zerbait egin beharko genuke bestelako babes bat emateko persona honi, beste denek bezala noski, beste egunero iristen dian eta egunero abiatzen dian denek bezala behar duen babes minimo hori lortzeko. Baina, nire bizitza arekin gurutzatu zen, eta arekin alegintzen hasi nintzen, txosten normal, simple, labur batez aratago. Dudai gabe faktore importantia, esan dedan bezala liburu bat edo beste zerbait egiteko behar duzu, histori bat ez. Historia denek dakarte, bakoitzak beria, denek dakarte. Histori bat, baino kasi importanteago esango nuke estilo bat, ahots bat, eta nortasun bat idazteko edo kontatzeko modu horrek. Albaldin bada nortasun propio berezi bat. Eta hori deskubritu nun modu nabarmenian bere kontatzeko moduan. Ahozkotasun bat, beste migrante askok dakartena, bere gaitasunetik erantzia nik ezakit. Bere guraso etxeko eziketatik, bere eziketa erligiosotik, ipuin, kontakizun, berso, entzundako leyenda, berak bere baitan landutako irudimen bat, dudari gabe ahozko gizarte batetik datorren baten tradizio kate luze bat, baina berak ere bere ertz eta bere zidasunak erantzita, estiloa bazeukan, historia bazeukan, eta gero, bien arteko harremanak laguntzen du, energia muturreraino eramaten persona bati laguntzeko. Hola hasi izan, nola bukatuko zanez genekin historia, eta jarriko izuet igual zati txiki bat, oso labur bat, lehenengo egun hartako elkarrizketakoa, pixkat Ibrahimak bere ahotsean, haurtzaroko kontakizun simple bat nola esplikatzen duen azaltzeko. Nita teknologia frantsesez da, orduan entzungo dugu osorik, eta gero denek ez dute beharko, baina itzuliko dut simpleki albezela. Nik kontatu nion bere eskolako oroitzapenei buruz. À l'école, c'était que le français? Oui, c'était simplement le français. C'était simplement le français. Ils nous apprennent comment traverser la route, la première chose. Tu regardes de gauche à droite avant de traverser. Je me souviens de cela. Et la deuxièmement, il faut respecter un être humain. La troisièmement, j'ai déjà oublié. J'ai oublié ça. Et après? Esan zian, galdetuta eskolan ze ikasten zuten, edo frantsesa eta hortaz eginala esan zian, eskolan bai frantsesa zan dena, eta gero hasi zaidan, eta ikasen nitun 3 gauza, esan du bat, premier roman, esan du, bidea zeharkatzen, behiratzen duzu ezkerrera, eskubira, eta bidea zeharkatzen duzu. Bigarrena erakutsi ziguten personak errespetatzen. 2, esan du. Eta gero esan du 3, jaena izakordatzen. Eta 3 gauza horiek ikasen nituen eskolan, ez da. Eintzen hain gauza berezia, harrigarria hasi esplikatzen eskolako oroitzapenak, 3 ikasgaiak bidea gurutzatzen, personak errespetatzen, eta 3. orduan importantia izango dan zer, baitze enumerazio bat dago, eta ez nahiz akordatzen. Hor nere ustez badao, hau dena nere interpretazioa da, baina memoria, eta gero memoria ez da bakarrik gogoratzia. Memoria da asmatzia baitera. Eta batez ere, ahozko tradizioa dun persona, ahozko tradizioaren ondare hori guztia umetatik jaso duen persona batek memoria garatzen du idatzizkoak pisu handia izan duen formazio batean doan persona baino gehiago.
gaur egun esan beharrik ez dago, memoria aigea pixkat gure gorputzetik deslokalizatzen eta telefonoan jartzen. Eta horrek eragin zuzena daka, nire ustez gure memori gaitasunean. Eta orduan, nik ezagit eskolan erakutsi zioten bidea zeharkatzen edo ez, edo etxean ikasizun, baina bere kontakizunean sartzen danean, niretzako hor badago memoria eta gogoratzen dana, eta gogoratuz asmatzen ditun gauzak, eta hor hasten da literatura bat ja. Eta hori intzizaidan berezia, eta hori iruditzen zait azpimarratzekoa da garrantzitsua, ze askotan galdetzen diate. Ze zehaztasuna duen Ibrahimak kilometruak, ordutegiak gogoratzerakoan, edo prezioak, beste hainbat detaile gogoratzeaz gainez, zenbaki horiek, orduak, eta nire irudipena da hor badaola dudari gabe memoriaren muskulu indartsu bat, baina dago baita ere memoriaren baitan edo memoriaz gain, gogoratzen dezun hori josteko gaitasun bat eta asmatzeko baita ere. Utsuniak betez, zuk kontakizun hori aurrera eramateko modu bat, eta hori ere memoriaren parte da. Memoria da gogoratzen dezuna, eta memoria da bizi izan dezuna edo falta zaizkizun zati horietan zuk asmatu eta zure buruari ja eman diozun josi hori, hor da hor zure narrazioa. Ni ustet gutako edo zeinek gure haurtzaroko eszena batea eramango bagenu gure burua, gogoratzen dugun bezala, igual badaudela gauza batzuk, gerora gure buruan aldatu dianak, eta gu seguru gaudenak olazala, baina bideo baten erakutsiko bali gute, igual zerbait aldatuta dago. Guk ekarri deulako. Hor da hoia memoriaren muskulua eta literatura esango nuke. Nik ezagite eskolan erakutsi zioten bidea zeharkatzen, ezkerrera behiratzen, eskubira behiratzen, edo personak errespetatzen, ero hori dena bai, baina kontatzen hasita magia bat bilatu nion berezia. Eta bereziena, esan zidanean ja, hirugarrena, gauza importante bat, ez naiz gogoratzen ja. Eta orduan, holako detailetan ja harrapatu nindun, esango nuke. Honekin lotuta, pixkat harira datorkit eta memoriaz, nire ustez, horreatik esaten detenean liburu hau Ibrahimaren bizitzaren liburua da noski, baina batez ere da Ibrahimaren bizitza berak oroitzen duen moduan eta kontatzen duen moduan. Niretzat askoz garrantzitsuagoa da bere kontakizuna, ni kazetari edo ikerle zorrotz bat bezala hurbildu eta detaile guztiak hola dian berifikatzen ibiliko banintz deskubrituko nukena baino. Hau ez da berak bizi izandakoa bakarrik, batez ere da berak bizi izandakoa nola gogoratzen duen eta nola kontatzen duen. Hor da holako beste salto bat, ja, esan dezake literaturara eramaten du. Zure memoriak gogoratzia, kontatzia eta kontatuz agian gauz batzuk asmatzia. Ez naiz ahi esaten hemen ezer gezurra asmatua da honik, baina magia libertade hortan hasten da. Eta ez zaita hain garrantzitsua, adibidez, Ibrahimak esplikatzen du nian bezala, Timiauinetik Bortxera Algeriara iristen danean 155 kilometro edo kilo dauden, edo dauden 135. Naizta ni ere gure teknologiaren deformazioekin ibili naizen berifikatzen, eta deformazio profesional hortatik ibili naiz prezioak, kilometruak hankasartzea handi bat dute behiratzen, eta esango izuet ia denetan hor nunbait dabilela. Alde txikiak daude, eta dauden alde txikiak ere berak kontatuta bezala utzi ditut. Importantena dalako niretzako berak nola kontatzen duen, ez zertan. Eta horrekin lotuta bizkat, noizbait igual entzungo zenuten esaldia, bada esaera bat afrikarra da, gerora jakindet. Zahar bat hiltzen danean liburutegi oso bat erretzen da. Ba hori, hain zuen fula batek esan zuen, eta hau da Amadu Anpateba, norbaitek igual ezautuko du, Amadu Anpateba hilda antropologo idazle fula bat zan, eta hemen kontatzen du bere bizitza pixkat, l'enfant peul. Eta hasierako sarreran esplikatzen du gauz bat.
hau frantsesez da, eta irakurriko dizuet euskeraz nik itzulia. Memoria afrikarra. Eskuizkribu hau irakurri duten lagun batzuk harritu dira 80 urte baino gehiago dituen persona baten memoriak nola azal ditzaken hainbeste gauza, eta batez ere halako zehaztasunez. Ez da hain harrigarria izatez, nere belaunaldiko jendearen oroimena eta orokorrean idatziak lekurik jangabe ahozko tradizioa bizi-bizirik duten lekuetakoa zehaztasun miresgarrikoa da. Ume-umetatik obserbatzen ohitu gara, begiratzen, aditzen, halako ernetasunez gure memorian argizarian bezalaxe idazten zela dena. Hitzak jasotako lekua, inguruko paisaia, personajea, haren hitzak, baita bere janzkeraren azken pleguak ere. Eta zerbait kontatzen hasten naizenean ez dut oroitu beharrik ere. Ikusi egiten dut kontatzen ari naizen hori nere baitan, eta ez dut begira jarri eta deskribatu bestelanik. Eta hala berriro bizitzen dut. Eta hau, irakurri nuenean, oroitu nintzen liburua idatzita gerora egindako irakurketak dira, nola Ibrahimak kontatzen zidanean bere bideko pasadizoren bat, eszenaren bat, Algeriakoa edo Libiakoa, hasieran Irunen, baina gero Oñatin egin zuen Ibrahimak denbora bat Oñatiko aterpetxean, eta badereziki Oñatin, nola kontatzen hasten zitzaidanean beste leku batera begiratzen zuen, eta nik konturatzen nintzen kasi etzeola nerekin ja. Eta bera kontatzen zuen leku hartan zeola. Bere begiratzeko moduan, eta baita ere kontatzen zuen hori bizitzeko eta espresatzeko moduan eta sufritzeko moduan, konturatzen nintzen hitzek eraman zuten leku hortan presente zeola. Eta orduan handik hitz egiten zuen. Neri beste norbaiti bere buruari, batzutan beste persona batzuri nik ez dakit. Horregaiti bigarren persona hori gauza zabal bat bezala ikusten dut, zeren eta zu esaten zian, baina nik uste da askotan zu horrek beste persona batzuk biltzen zitula. Agian baita bere burua, edo bere ama, edo bere arrebak, edo han zeon persona bat. Eta pixkat honekin lotuta, Anpatebaren sarrerako memoria afrikar horrekin lotuta, zuzenian lotzen da Ibrahimaren pixkat azalpen batetik osatu nun parrafo txiki hau. Nik enuke hitz egin nahi olako gauzez, kontatzen dudanean ikusi egiten dudalako. Nere begien aurrean esplikatzen ari naizen guztia. Zu orain hemen zaude entzuten, baina nian nago nere haragiaren barruan eta kontatzen dudanean berriz bizi dut esplikatzen ari naizen guztia. Horregatik enizuke hitz egin nahi olako gauzez, baina zuk galdetu didazu eta esan dizut. Eta esan dizudanean berriz sentitu dut dena. Eta hainbeste aldiz esaten zian bere buruari galdetzen ziola ea lortuko otezun noizbait ahaztia kontatzen ari zan hori, edo ahaztea bizitako gauza asko nahiko lukela ahaztu. Eta hori askotan errepikatzen zuen, eta askotan izaten ez, ahaztu nahi dan hori da zailen ahazten. Eta berako esplikatzen duen bezala kontatzerakoan berriz bizitzeko modu bat zan. Egi esan, zalantza handiak eukin nituen, lan hau egiten ari ginen bitartian, ez dakit etikoki esan, baina ea merezizun benetan egiten ari ginen ariketa horrek, eta Ibrahima kontatzen eta deskorapilatzen ari izan bitartian, bere trantziak nolakoak ziran ikusita, eta neharraldiak baita ere, eta isiliune luziak. Askotan esan nion, Ibrahima utziko dugu hemen, igual ez du merezi honek, ze gaur egun errexea da esaten ez, lan honek merezi izango du, bisibilidade bat eukiko du agian, kausari laguntzeko alegin hortan, ondorio bat izango du, eta igual bidea ingo du liburuak, baina momentu hartan gure zalantza guztiak, edo nere zalantza guztiak nezkan, nere bertigo guztia, nik inoiz gisa ontako ariketa bat ez nunin,
Eta Ibrahimari esaten nion bezala, Ibrahima, liburu bat egiteak esan nahi du. Idatzitakoa hor geldituko da. Nahi dut kontzientzia horren jabe izatia aurrera egiteko edo atzera egiteko. Beintza jakin hor geldituko da, baina, igual 10 lagunek irakurriko dute eta apal batian geldituko da. Hala baldin bada ere horre ongo da, orduan transzendentzia horren kontzientzia eduki behar da. Egiten deuna, ja nolabait betiko da. Baina igual 10 lagunek irakurriko dute, igual 1000, esaten nion, eta lagunduko du. Eta guain oso erresa da esaten, bai, alde batetik merezizun zen lagundu du, laguntzen du zentzu askotan, hasi bisibilidadia ematen, babes pixka bat biltzen, baita ere babes ekonomikoa. Baina garai hartan hori dena fikzio hutsa zen, eta orduan esaten nion, igual ez du merezi, hemen, eta aldi hor, berak lagundu zian, berak eukizun indarra, nolabai zentzu bat ikusi zion ezagit kausaren zatzan, beretzatzan, terapia bezala balio zion, ez zion ezakit. Baina berak ekin zion aurrera, trantze horietan guztietan, baina trantze handiak izan zian. Eta nik nire burua dudan sentitzen nun, eta etxera bueltatzen nintzen nian, eta esaten nun. Eta nik gai izango naiz, honi modu duin batian, esan nezake erantzuteko, modu txukun batian, modu fin batian ekartzeko, kontatzen ari zaidan guztia, edo kontatzen ari zaidan ontatik egingo deten puzle bat. Duda hundiak egia esan. Eta duda hundiena eta kezka hundiena, eta esango nuke importantiena, da nola ekarri beste inoren oinazia jendearen begi aurrera, eskutara, idatzira, nola saiatu pixka bat kontakizun bat, literatura puntu bat, arte moduko zerbait hemen museo baten gaude, eta nola egin artea oinarrian daon oinaze, sufrimendu eta tragedia hortatik. Kezka izugarria, zeren eta hain gaude inguratuta oinaziarekin egiten dan espektakuluaz, eta inoren oinaziaren erabileraz eta sensazionalismoz batez ere esango nuke telebistan, baina ez telebistan bakarrik. Hain gaude inguratuta esango nuke minaren inguruko espektakuluaz, azken finean logika simple baten arabera funtzionatzen du. Zenbat eta batzutan gordinago, bortitzago, odoltsuago, batez ere telebistari behiratuta, gehiago engantzatzen du. Eta horrek komunikazioan funtzionatzen du, eta inpakto zuzena daka hartzailearengan, eta inpakto horren arabera lotura bat sortzen dio, ez? Baina hain gutxi pentsatzen da historio horiek gisa hortan plazaratzeko orduan, historio horien atzean benetan dauden personen gandun inpaktuaz. Uste, ni ere, eta ni bersotan ibiltzen naiz, eta bersotan bapatean eta bapatekotasunak duen imperfekzio eta prekariedade hortan komunikatu beharrak zertara eraman zaitun, eta gero zure buruak kuestionatzen hastentzea, eta zenbat hankasartze egiten ditugun. Eta ze zaila dan, gainera esango nuke, salbatzia eta modu fin batian, duin batian, eustea zauri horri albaldin bada gehiago zabaldu gabe. Ez edo esaten ja zauri hori jostea lortu zen ezakenik, baina gutxienez zauri hori gehiago zabaldu gabe zure kontatzeko modu horreatik. Eta hori asko egiten da. Inguratuta gaude, eta esan nuek kasi denok kutsauta gaudela. Eta orduan izugarrizko kezka izan dut, eta nire buruari jarritako lerro horri konsigna nagusiena izan da, historia honekin ikuskizunik ez egitea, artearen, literaturaren, poetikaren zerbitzuko, suspentsiaren zerbitzuko, ez saiatzea eusten, ari fin horren gainean albaldin bada, berari min gehiago eragin gabe. Kontziente izan da, nahiko lan berezia dela, zeren eta liburua idatzi du Ibrahimak, idatzi du ahoz, baina idatzi du ahoz, eta zati txiki bat bakarrik entzun du belarriz, zeren eta Ibrahima iritsi zanean justu bere herriaren izena idazten zuen, Ibrahimak ez zuen idazten eta irakurtzen. Eta orduan liburu hau idatzi du irakurtzen ez duen persona batek, alegia bere liburu ere irakurriko ez duen persona batek. Eta orduan
hor agertzen zan guztia, filtro guztietatik ondo pasata egon zedila nahi nun, eta albazen bere onespenaren filtrotik. Hola ibili nintzen, nolabait lehenengo bersio gordin zirriborro bat nahiko garatua geneukanian, oinatira bueltaka berari irakurtzen lerroz lerro. Gutxiura bera erdiraino iritsi ginen arte, eta erdiraino iritsi ginean ez egun bakarrian, hainbat egun ta gero. Berak esan zidan, amets, je veux qu'on finalize cet exercice. Mesedez hau bukatu inberdego esan zian. Nik ez den nahi gehiago entzun. Nahiko zaila izan zait kontatzia. Guain berri zentzun beharra eta ez, esan zian, konfiantza egiten dizut. Zuk egin aliketa moduko honenian, baina nik ezin dut entzun gehiago. Orduan, kontrastea ezin izan dut bukaeraraino eraman. Orduan, are kezka handiago, inoren min, oinaz eta historiago horronekin, nola publikatu, zabaldu eta besteren begitara eraman, esan dedan inertzi eta inguratuta gauden sensazionalismo puntu horietan hankarik sartu gabe. Hau izan da, benetan, oraindik ere, esango nuke liburu idazten nun nintzen bitartian, eta irakurtzen hasten baldin naiz berriz, kasi dardar berdinakin irakurtzen dutela, pentsatuz ean nun, desorekatu ote dan, edo hitz batzuk pixutik aldein ote duten, pentsatuz bera irakurtzen nahi baldin bada ze sentituko duen. Eta horrekin lotuta, irakurriko dizuet pasarte labur bat beste liburu batekoa, kasu honetan gazteleraz, igual ezautuko dezute, batzuk hau da Elena Maleno idatzitako liburu bat, Mujer de Frontera. Elena Maleno da, Caminando Fronteras eta gobernuzkanpoko erakunde migranteekin lan miresgarria egiten duten kolektibo bateko kide, batez ere Mediterraneo inguruan gertatzen dian tragediak, informazio bilketa lana, askotan salvamento maritimo hori eta abisuak pasa, baitare doluen berri eman beren familiei, zeren eta gauza bat da informazioa biltzea, jasotzia, baina gero dolurako eskubidea ere iruditzen da 2 edo 3 mailako zerbait, baina familiekin harremanetan sartu, izugarrizko lana egiten duten kolektibo bateko kide, eta liburu bat idatzi zuen hain zuzen ere gero eta gehiago, solidariadea kriminalizatuta dago, eta epaiketa bat Marokon eukizun eta horren inguruko kontakizuna egiten du liburuan. Baina badu pasarte bat, pixkat aipatzen ari nintzen konsigna etiko horren inguruko gogoeta bat. Irakurriko dut kasu honetan gazteleraz. Llevo meses negándome a ver imágenes de muerte en los rescates del mar, la mayoría de ellas centradas en mujeres y sus hijos. He reflexionado mucho sobre ello y nunca permitiríamos algo así en personas europeas. Sería impensable grabar a un bebé madrileño ahogándose mientras echa espuma por la boca. Entiendo a las organizaciones sociales y los medios de comunicación que lo justifican porque consideran que es la forma de sensibilizar a la población, pero creo que ese también es un efecto perverso de nuestra forma de explicar la frontera. Al final, cada vez se necesita más sangre para empatizar, más dolor para explicar por qué no deben morir ciertas poblaciones. A mí me ha dado por pensar que tal vez este no sea el camino para construir otro relato de lo que está pasando, porque las personas siguen muriendo y la militarización es cada vez más dura. De la mano de Meme he analizado las políticas de la compasión que se construyen solo para redimir a Europa, para maquillar las muertes con migajas de pena. Cuando tal vez, al hacer circular la imagen de un niño ahogado sin permiso de la familia, solo se esté salvando a la persona europea que lo mira de sus propias miserias. Hau da, esango nuke putzu sakon bat, konplikatua ondo igeri egiteko, baina importantia, eta ezinbestekoa nahiko bortizkeri edo nahiko bortitz tratatzen dian personei beste gisa bateko bortizkeria bat ez eranzteko. Eta nik uste askotan, sensazionalismo gai kasik gisa hortako bizibilitatea emanez
irudi bihurtuz, infantilizatuz edo biktimizatuz bakarrik, baita ere sutilki, baina nolabaiteko bortizkeria praktikatzen dela eta oso kontu zibili berdala. Ez da erresa, baina uste bereziki gogoetatu berreko gai bat dela, nola kontatu, zer zaindu, nor arte hitz egin eta nun gelditu. Uste kasu gutxiten zaiola, baina orduan egia esan bereziki burua uste eta buruko min hori edukidet idazten hain nintzen bitartean. Irakurtzen deten aldiro, pentsatzen den nun desekilibratuko otezan balantza alde okerrera. Honekin lotuta, lehen esan dut, bersotan ari geranian, bestelako lanetan, zein hitzaio gertatzen aipagai hauek eukitzia, eta jarriko dut adibide bat, bideo batean nola gai bat planteatu zitzaien bi bersolariri, eta gero ofizio bat da, baina berso bat bakarrik jartzeko eta ez luzatzeko, bukaeran Maialen Lujamiok ematen du azkeneko bersoan erremate bat, eta uste ondo biltzen dula, pixkat esaten aigean guzti hori. Orduan, honek uzten badit. Bai, eta password. Pateran zetorren kide bat, hilda, eta uretara bota behar izan dezu orantxe. Zuekin... Bi bersolari jarritako gaia da, biak migranten azalean pateran zetozela, eta planteamentua, hau da, berriz jarriko dut. Pateran zetorren kide bat, hilda, eta uretara bota behar izan dezu orantxe. Eta... saltatu. Anjitoangoa Maialenen azken bersu hau da. Gure bizitzak irabaztera ausartuak ekiteko. Gaur itxasoan jitoangoaz eta galduen jiteko. Ta Europako jendezkertiar, ta artista eliteko. Gure bizitza erabiliaz poesia egiteko. Uste ez zutela kanturako abia puntu bat ere erreza, hain zuzen ere lehen esaten eginana modurik gordinenean planteatu da gaina haien gorputzean, ahotsean sarrarazi, eta Maialenen nahiko ondo biltzen dula azken bersuan, esplikatutako kezka haue guztiak. Paperak hemen utzita hasi naiz, eta pentsatzen un ordu erdi bat edo ingo nula. Eta konturatu nahi 8 eta 4 den diala. Nolabait bukatu berret, aina asmoa nekan, eta nahi dut sola saldi moduan bukatzia. Orduan hitza zuei ematea bai gauza batzuk aparte utziko ditut, eta galderaren bat baldin bado igual helduko diet hoiei, edo igual afaltzera nahi duna lasai junde dila, baina ni hegoaldeko ordura aplikatuko naiz gaur. Eta pixkat Maialenek uzten duen bukaerako kezka hortatik abiatuta, bai ezagit soluziorik badun, ez baldin bada haiek kontatzia haien gisara, eta haien ahotsean, haien historia. Geuk nahi ez da ere geure filtroetatik, geure moduetatik ekarriko dugu, eta nahiz da testigantza hori eta bisibilidade hori ematea garrantzitsua dan, ez? Nola eman modu duin eta ez mingarri batian hain da zaila edo komplikatua, uste da honena dela haiek izan dezaten ahotsa,
eta leku bat ematia hots horri. Nere kontraesan eta korapilo honen barruan aurkitu nun modu bakarra izan zen, hasteko dudarik gabe autoreetako bat bera izatia, hala delako, berak bizi izan du, berak kontatu du, eta ez bakarrik kontatu, nola kontatu behar zan ere berak eskaini du, berak erakutsi du, literatura berak isuri du. Nik bai puzlea eta forma eman diot, eta zerbait egin baldin badet, eta honekin bukatzen dut, izan da liburuaren prozesu osoak irauntzun 10-11 hilabete horietan, bere ahozkotasun eta bere musikalidade ginear edo afrikar horri neurriko euskera bat bilatu, edo bilatzen saiatu. Azkenean liburua irakurtzen zunak entzuntzezan bere ahotsa, bere zailtasun eta komplikazio eta muga guztiekin, zeren eta pasarte batzuk gutxi berri izan ditut esaldi bat igual frantsesez, ezin ekarrita bere ertzoiekin euskerara lehen esan dizudan bezala la vie c'est pas facile à dire esan zian, eta ez dana errexea da esaldi hori behar bezala modu hautsi baina eder hortan euskeraz ekartzen. Nire alegina izan da bere ahozkotasunaren neurriko euskera bat fabrikatzia eta behintzat harmonia bat eukizezan eta musikalidade afrikar horrekin. Eta orduan bera entzutia eta bere ahotsa izatea liburu honen aria. Eta aldi berean, ez zuzenketa politiko, gramatikal, etiko, moral, filtro horiek eta zuk eukizen ezaken joera bat igual hau gisa hontan esango banu hobeto ulertuko litzake. Igual hemen Europarekiko kritika bat bilatuko bagenu eukiko luke beste zorroztasun bat, baina Ibrahimak beste inozentzi batetik ezagit inozentzia edo inteligentzia lehen esan detena. Batetik hitz egiten dut, erabaki nun inongo aduana moral, politiko ez bihurtzia, eta berak esanda eta esandako moduan ekartzia euskerara, eta forma hortan liburuan azken finean nik uste Euskal Herriraino iritsitan migrante batek nahiko muga, frontera eta aduana pasadula, beste bat eranzten ibili gabe. Hau izan da nire ordurretiko azalpentsua edo bizkat arilkatzia bai nahiko nuke, ezagit duain demorak ematen du, baina norbaitek zerbait galdetu nahiko balu, komentatu edo tira zerbaiti lasai eitea eta horren gainean segitzea. Ni honaino iritsi naiz, momentuz. Badakit, ez dala erresa izaten lehenengo esku altxatzen duna izatia, edo hitza hartzen duna, baina doble meritu. Bota, mikrofonua hor. Gauz txiki bat esan nahi nizuke, oso gustora egon naiz, ondo esplikatu duzu dana. Eta zer egiten duen orain gazte honek, eta zertan deritzeon, eta sorte auki aldun bizitzan, eta hori jakinen momentuan. Ibrahima gaur egun Madrilen dago. Ibrahima Madrilera iritsi izan esan dizudan bezala asiloa eskatuzun, eta asiloa bai zu komisaldegian zure historia kontatu arte hilabete batzuk uzten dizkizute, eta erantzun arte, beste hilabete gehiago pasaliteke urte bete, urte terdi. Bitarte hortan bentajatxo bat badu denbora hori luzatzeak, eta da asiloa eskatu eta erantzunaren zaidaun personari aterpe bat ematen zaiola, aterpe hortan zer jana. Baina aterpe hori aie jartzen dizute, ordan horreatik Ibrahima oinatin egon zan hasieran. Irundik oinatira, eta gero oinatin zeola egun batetik beste esan zioten bihartik aurrea zure tokia Madrilen do Vallecas auzuan, oinatira beste norbait sartuko da, zuk Madrilen koaterpetxe hortara jun behar dezu, eta erremediorik ez ara jun behar. Eta ordutik Ibrahima Madrilen dago, gerora erantzuna iritsi izan, erantzunak etzun sorpresa hondirik eman, zoritxarrez, eta 15 egun eman zizkioten, hola formulatzen da.
Europatik edo Schengen ere mutik ateatzeko. Bestela egoera irregularrian paperi gabe geldituko zala horrek arabera dakartzan arriskuekin. Hala ere Madrilen segitu du Ibrahimak zehaitik. Ordurako Ibrahima praktiketan eta aprendiz hasita zeon tailer batean mekaniko, autobus eta kamioiekin, eta berari gustatzen zaion ofizio hortan ikasiz, praktikatuz, aprendiz bezala. Eta tailer horrek segitu du ateak zabaltzen, nahiz eta bere egoera ez erresa izan, bere egoera legala esan dezagun, paperi gabe. Eta egoera irregularrian, baita ere esan behar da errekurso bat jarri genula edo jartzen zaiola ofiziozko abokatu batek, eta errekurso horren erantzunik ez daun bitarte, horrelako laino baten daola, orduan, segitzen du aprendiz. Bada, kasi 2 urte eta erdi, 3, azken elkarrizketa Madrilen ingenun, orduan 2004 urte beteko diaia Madrila juntzala apirilean ustet. Eta segitzen du egunero tailer hortara junez. Segitzen du burrukan bere egoera irregularretik ateratzeko. Hau oso luzia izango da esplikatzen, da 9 eta 4 arte honinteke, baina bai esango dut minutu batean, asiloa ukatzen zaion personari gelditzen zaion urrengo aukera da, beste salbuespen batzuk kenduta, esan dezagun, arraigo eskatzia, arraigo soziala Ibrahimaren kasuan. Eta arraigo soziala eskatzeko baldintza batzuk daude, kriterio batzuk bete berdia, eta bat da 3 urte daramatzazula lurralde hortan frogatu inberdezu. Nola frogatzen dezu, adibidez, enpatronamentu paperarekin. Orduan, naizta egoera irregularrean egon, komeni da eta eskatzen zaie enpatronatuta egotia. Hau da, ulertuko du legea indunak edo legea inezdunak, baina hola da. Orduan, 3 urte lurralde hortan daramatzala frogatu behar du, pasaporte bat behar du. Ibrahimak etzun inoiz pasaporterik izan, eta hori izan da oso komplikatua. 3 urte betetzen, baino gehiago kosta zaigu pasaporte bat lortzen. Lan kontratu eskaintza bat behar du, gutxienez urte betekoa. Lan kontratu eskaintza aspalditik du, aprendiz daun tailer hortatik. Beste hainbat paper eta txosten ez gain, ze luzatu ingo gineke, antezedente penalak zure herrialdetik ekarri behar dituzu, eta antezedente penal horiek, nolazpait ez dute marra edo arrasto okerrik izan behar. Eta horiek ekartzia da beste odisea bat. Odisea denbora eta dirua. Esplikatu goizuet, 3 aldiz ekarri berri izan ditugu, eta 3 aldiz aldiro DHL ordainduz ez da merkia. Eta azkenean notario batek egin behar izan dio papera, eta notario bat ordaindu berri izan da, hango persona bat bere ordezkari legala dela esateko, harek antezedente penalak lortu, eta antezedente penalak behar dute sello bat edo 2 sello, kanpo ministeritzako selloak Gineakoa, eta Espainiako konsulatuarena, Gineako Espainiako konsulatuarena. Eta hori izan da izugarri zaila, eta esango dizuet baita garestia lortzen. Sello bakoitza ordainarazten dutelako tanpoi kolpe bakoitza. Hori dena pasa eta burrukatuta gero, abokatu baten bidez, norberak ezin du presentatu, abokatu bat ordaindu berda, arraigo sozialeko zure eskaera. Kasu hontan Ibrahim Madrilen dago, Madrilgo administrazioan estrangerian aurkezteko, eta erantzunan zai gaude. Bada hilabetiak hori aurkeztu zala, esan digute luzalitekela 10 hilabetera arte. Bada 4 urte baino gehiago Ibrahima iritsi zala, kriterio denak betetzen ditu, legeak edo lege arteko gomendioak esaten duen bezala nahiko diskretua izan da, ez du arazoa hondik sortu, eta orduan ia ematen dioten arraigo soziala, batez ere, lan kontratu bat eukial izango luke, seguridade soziala eukial izango luke, eta baita ere aukera nahi baldin badu bere ama eta bere 2 arrebak ikustera itzultzeko, eta nahi baldin badu berriz handik itzultzeko gu etorriko ginaken bezala, eta ez 2. aldiz liburuan etorri izan bezala. Baina egoera irregularrian dago, eta momentuz ezin du junez Gineara, ez da ni bizi naizen herrira Sarara ere. Orduan, hoxe da, bere egoera
komplikatu alde hortatik. Bestalde esango dizut, bueno, Ibrahima ikusten dut iritsi zanean, baino hobeto nola ez. Lehenengo elkarrizketa hauen zuten detenean berriz gogoratzen naiz, eta ikusten dut fisikoki nola zeon ere, eta hobeto dago. Denborak ere laguntzen du, batez ere harremanek, lagunek, beste famili bat edukitziak, eta hori lehen esan behar nun, baina pasazai pixkat, eta uste hori bereziki importantea dela, eta iristen dian migrante, eta bidean segitzen duten migrante guztiei eman genizaioken laguntza, atentzio, orientazio, baliabide materialaz gaini, edo horren aurretik, edo horren gainetik. Uste bereziki garrantzitsua dela hurbiltasun eta keinu eta afekto pixkat erakustia, eta maitasun pixkat transmititzia. Hori oinarrizko behar bat dalako, ez baldin bada beharrezkoena, oinarrizko beharretan edo oinarrizkoena. Persona batek bere burua eta bere autoestima berrera ikitzeko. Eta, bueno, Ibrahima hobeto ikusten dut alde hortatik, eta baina ez da laberinto hortatik atea. Eta esango nizuke daola burokraziaren laberinto garesti eta violentuan harrapatuta momentu honetan. Beste liburu bat idazteko beste emango luke, baina ez ginen hasi. Bueno. Bai. Aipatu duzu lehen amets, behin Ibrahimak esan zizula oinatirako bidean aski da. Orain, ze harreman dauka berak liburuarekin, ikusita pasaden guzia, ez dakit hortaz hitz egin duzuen. Bai, gauza askotaz hitz egiten dugu, eta batzutan naiz eta elkarrizketa hortara ez eraman, zerbaitek sortzen du, bukatzen dugu hortaz hitz egiten. Beak esplikatu bolizuke oso ondo, eta igual espero ez ditugun hitz batzuk sartuz, eta oso ondo visualizatuko genuke, eta nik esango dizute Ibrahima nik izan ditun kezka etiko eta etikoarekin batea estetiko hoien baitan zeola inoren oinaziarekin akrobaziarik eziteaz gaini, oinazia da bat, baina bestetik da baita norbere pudoria eta intimidadia. Eta Ibrahima pudorea handiko persona da. Eta orduan nola zaindu hori guztia aldi beran mundu guztiaren eskutan egon liteken zerbait eginez. Kontraesan handi baten erdian ikusten duzu zure burua, eta ez dago aurrein beste erremediorik. Kontraesanik gabeko zerbait egitekotan modu bakarra da ez errezitia. Eta orduan kontraesan horri aurrein berri izan diogu biek batez ere berak, eta berak ikusten dut nola bizi duen, eta orduan nik ere sentitzen dut. Baina Ibrahima bere intimidadia, bere familia, bere pudoria, alde hortatik oso persona sentibera da, eta alde hortatik neurri batean sufritua da baita ere lan hau guzia eta esposizioa guzia, eta ez da bat ere erresa beretzat jende aurrian azaltzia, eta normalean ebitatzen du, eta ez gera azaltzen. Eta eskaerak izaten ditu, eta batzutan egiten du alegina, baina nik ikusten den nola sufritzen du, eta orduan zaintzen saiatzen geha, eta ez behartzen. Eta liburuakin kontatuko izut behin gertatu izan, eta horrek uste oso ondo esplikatzen dula ze harreman duen berak. Justo, igual norbaitek ikusiko zuen bide badu pandemia baino lehen, beste bizitza batian, egin ziguten erreportai labur bat Azpeitiko Dapa Dinamokoek, eta grabatzen izan zian gurekin Madrilen, eta hor dago YouTubeen olako bideotxo bat. Eta hor momentu batean liburua behar genuen, nahi zituztelako rekurso batzuk hartu, gu liburuari begira, eta nik justo ezenekan nerekin liburua. Eta hor duen esan, guazen loin genuen toki hartaraino, Madrilen ez da saran bezin jarrez, leku bat bestea moitzen. Guazen araino, ordu bete pasako deu, eta etorriko gea, eta bidian konturatu ginen, eta
Ibrahimak esan zuen, zer zabiltzate liburuaren bila, nik hemen dakat esan zuen. Eta motxila txiki bat zekan, eta liburua barruan zekan, eta beak esan zuen. Liburua beti nerekin ibiltzen dut, baina ez sekula zabaltzen. Zeren eta zabaltzea gogorra eta minbera zait. Azkenean hori da bizirik daun zauri bat, eta orduan zauri horri laguntzen dio, neurri batian, baina zauri hori zabalik erakusten du, eta orduan zaila da. Eta ustet kontraesan horretan bizidula liburua. Bai, baina ez da errexia. Eta galdetu izan diate, eta konkretuki hitz hau erabiliz, badul bere logika, eta esan dute, eta nola bizi dezute, edo galdetu izan liburuaren arrakasta, edo zabalpena, alde batetik zenbat eta zabalpen gehiago hobeto, eta bai norbera, persona bezala, aitormen hori jasotzen du, eta kausarekiko, baina zenbat zabalpen gehiago zailago baita ere. Eta sufrituo, orduan, kontraesan horren barruan bizi du Ibrahimak, eta nik ere arabera, zera ikusten dut zera egiten dion. Eta adibidez, aitormen batzuk eta rekonozimentu batzuk izan dianian, espero ez genituna baita ere, badu unkidura bat, baina larritasun bat baita ere. Eta liburua beti berekin daramaki, baina ez uzabaltzen. Eta, norbaitek ez baldin badu, bai, bota. Galdera bat, baino aipamen txiki bada, liburuaren izenburua, poetikoa, ederra, ez? Minan euskeraz minaren baitan izan daiteke, eta minan anaia txikia da bere hizkuntzan. Bai, minan da pularrez anaia edo arreba txikia. Bai anaia, bai arreba. Esan nahi dut, aurride txikiaguari esateko erabiltzen da. Hortik dator, ez da, sekretua hundirik. Argi dago euskeraz oi hartzun bat badula, eta euskerazko oi hartzun horrek, titulu horren aldeko botua ematen laguntzen ziala. Zeren zalantza batzuk nezkan, eta zalantzak lotuta daude, zuk hasieran aipatu dezuez, badu bere edertasuna poetikoki, edo badu bere dimentsio poetikoa, eta bere, nola esango nizuke, bere dimentsio poetiko hortatik, bere unkiduraren ari debilidadi harrapatzen dizu igual, eta debilidade horrek kezka ematen dit niri lehen esan dedanagatik. Ez den nahi nik debilidade hortara jo edo hori bilatu historio honekin. Noiz ez, noiz bai nola, ebatzi gabeko ekuazio bat da niretzako. Eta duda hundiekin einun izenburu honen autua alde hortatik. Zeren eta badu unkidura puntu hori, eta orduan unkidura horren erabileraren kezka, hor bizidet. Euskerazko oi hartzunak lagunduzun, boto batzuk jasotzen. Eta beste titulu egiesan lehorrago bat zana, eta unkidurarik hasi kontra egiten ziona, bien artean, onuntz jotzen, eta gaur egun, nahiko pakian nago nere buruarekin. Are gehiago, esango dizut, ze beste itzulpen batzuk izan ditu liburuak, eta ikusita, itzulia izan danean liburua harritu naiz, da alegindu naiz, baina ez ditut batalla guztiak irabazi. Eta ez dute autu hau egin, gazteleraz hermanito jarri diote. Zuzenian esango nuke ari hortara jotzen duna. Gainera, pularrez izatearen distantzia eta rekonozimendu eta filtro horren babesi gabe zuzenian, etzan nire gustukoena, baina, ez nun nik erabakitzen kasu hortan. Eta orduan beste denek ikusiz noruntz jo duten, euskeraz, alde hortatik pularrez izateak pixkat uste dut bere dimentsio poetiko eta debilidade puntu hori babesten dula igual, ze, ez da lehenengo hartu aldiko ulermenekua. Eta pularrari bisibilidade bat ematea nahi nun noski. Hizkuntza horri bere lekua ematea eta bere ahotsatan nola ez, titulu bat eramaten badezu bisibilidade gehien dakan lekua ematen diozu. Orduan, banezkan alde eta kontrakuak,
eta hola bukatu zen nire barne burruka, eta hola gelditu da, eta bai, hortik ja honezkio ez aldatuko. Bai. Ba, egia esan goizu, liburua itzulita do 10 bat hizkuntzetara, eta liburua ez dago frantsesez, eta momentuz ez du izateko itxurarik. Ez geukala erabaki deulako, baizik eta frantses argitaletxekala erabaki dutelako. Bueno, ez nahi sartuko hor, niretzat euskeraz izate utzaia erronka batzan, etzan liburu bat izateko asmoan sortu. Beste itzulpen bat, beste hizkuntza batean eotea ja, ezagit esan harri-harria edo poz batzan harridura batekin lotua, eta ez eotea frantsesez, ez nuke baloratuko espaldin bada, beti pentsatu izan detela frantsesei kostatzen zaiela frantsesez ez dan zerbait eta bereziki frantsesaren mailan ikusten ez duten hizkuntza batian sortuta daun zerbait, beren baloren eskalan ikustia maila onargarri batian, esango nuke. Ez edo esango beste hizkuntza hundiek eta gaztelerak eta aprezio hundierik diotenik euskerari igual, baina alde hortatik frantsesentzat kostatzen dela demagun euskerazko obra bat, itzulgarria dela maila hori ematen dula baloratzia, baina, listo, parentesin artean. Hizkuntzakin bukatuz, frantsesei alare beren lekua emango diet, zeren eta badakite eta horretik zai arraruago da, liburu hau ahoz idatzizunak frantsesez idatzizun. Baina nik uste dut, eta unere interpretazioa da, frantsesez idatzizun nik pularrez ulertzen ez nulako, zerenetan nire ustez bere frantsesez esateko modu hortan pularrezko irudimena do askotan. Nik uste guri gertatzen zaiguna edo niri batzutan zeure hizkuntzan pentsatu eta zeure hizkuntzan eraiki irudiak eta deskribapenak eta beste hizkuntza batean ematen dezula, eta igual horreatik da frantses arraro batian baita ere, ze pularrez pentsatuta daola uste detelako. Orduan, ezagit frantses egongo dan, baina nahiko nukena da egun batian liburu hau itzultzia bere hizkuntzara. Itzultziaren bi esan nahietan, alegia entregatzia eta traduzitzia, zeren eusez pularrez sortutakoa da. Holaxe, bersua bukatu da. Eskerrik asko.